Bueno, egunon. Uri Ruiz Bikandi aurkezteko datu asko esan daitekeenaren besterik ez ditut esango aski ezaguna delako. Eta gainera bere hitzaldiari eskaintzeko denborarik. Jaiotzez Durangarra, filologa eta pedagogian doktorea. Aritua eta aditua dala esango nuke. Ibilbide luze eta oporako emakumea. Eskarmentu handiko maistra izandakoa. Bizkaiko ikastoletako irakasleen koordinatzaile, zenbait ikastola eta eskolatan maistra, Euskal Herriko Unibertsitatean hizkuntzaren didaktika eta literatura irakasle, Bilbon eta Gasteizko eskoletan. Materialgintzan aritua da, euskerazko irakaskuntzako materiala prestatzen. Horrez gain, ikerlari ere badugu. Ama hizkuntzaren eta bigarren hizkuntzaren jabekuntza prozesuak eta gelako irakaskuntza aztertzen eta lantzen jardun izan du. Formazio prozesuak ikertu ditu eta irakasleen formazioan buru-belarri murgilduta ibilia eta dabilena. Kurrikulunaren garapenean ere jardundakoa. Textos de didactica de la lengua y la literatura aldizkariko zuzendaritza taldeko partaide 20 urtez. Itzaldi ugari eman ditu eta liburu eta artikulu asko ditu idatziak. Luze joko luke aipatzea eta ez naiz horretan hasiko. Norbaitek ikusi nahiko balu Ulibarri gaurko saiorako eta jardunaldi hauetarako sortu den saitean dago idatzia, bere biografia eta bere argitalpenak. Gaurko gaian murgildu aurretik eta ahaztu barik eskerrak eman nahi dizkizugu Uri zu hemen egoteagatik eta zure partaidetzagatik. Berrikuntza pedagogikoaren mugimenduetan parte aktiboa izanik, zure ikuspegia izan nahi genuke gai honetaz. Ikasgelan nola egin lan euskara bigarren hizkuntza duten ikasleek euskarazko gaitasun egokia gara dezaten. Berehala sartuko gara buru-belarri gai honetan, baina aurretik zure baimenarekin galdera orokor batzuk egingo dizkizut. Gaur planteatzen zaigun erronka hauxe da. Elebitasuna sendotzea eta ikasle eleaniztunak lortzea. Beren irtera profilean bizitzako eremu guztietan euskaraz eta gaztelaniaz egoki eta eraginkortasunez komunikatzeko gaitasun nahikoa izango dutenak. Ahoz zein idatziz. Eta horrez gain, atzerriko hizkuntza batean gutxienez, gai izango direnak esparru akademikoan, pertsonalean eta gizarte esparruetan modu egokian komunikatzeko. Zelan ikusten duzu gaur egungo egoera? Elebitasuna, eleaniztasuna? Bueno, galdera potolorrekin sartu baino lehen eskerrik asko azteko Josune. Eta eskerrik asko Ulibarriko lagun guztiei. Impresionatu egiten nau, horren beste jende hemen bilduta ikustean lako areto doktorean, unibertsitatean, eta gustatzen zait unibertsitatean egotea eskola. Ez dago lotura handirik eskola eta unibertsitatearen artean, tamalez. Eta, ez dakit, hau behar bada simbolikoki baino espada ere, interesgarria litzateke hasiera izatea, hasiera baiten hartuta badago, baina lotura horiek sendotzeko pauso bat izatea. Ez dakit unibertsitateko jenderik dagoen hemen, baina balego, kuriosoa da, eskolarekin batera, eskola dagoen lekuetan balego, behar bada gure eskolak ere hobeto ibiliko lirateke, eta gure unibertsitatea ere hobea izango litzateke. Bueno, hau esan da gero. Galdera da elebitasuna. Zeran ikasten dugun izan duzu, esan ikusten dudan gaurko egoera elebitasuna, eleaniztasuna. Nik uste oso gai potoloa handia da, oso sakona eta zabala. Printzipioz, begibistakoa da, guri oso denbora gutxian aldaketa sakon handia gertatu zaizkigula. Bat, erabaki da. 2 hizkuntza ematetik, 3 hizkuntza ematera, joan berdula baino ez ematera, irakastera maila garapen eta ezagutza maila definitu den bezala bintzat oso altuera handikoa. Horretara ailegatu behar garela guk geuk, zeuek. Hori erabaki da eta dema handia den horretarako jarri dira bitarteko batzuk, baina ez asko, eta azken honetan zera dalata, krisia dalata, ez beharrainak eta egondako batzuk gutxitu egin dira. Ordan egoera ez da oso animatzekoa. Hori bat, bestaletik jartzen diren, eta nik honi nahi nioke garrantzia, honen garrantzia azpimarratu. Hizkuntzak ikasten dira, hizkuntza hori hitz egiten duen jendearekin hitz egin ahal izateko. Talde hortako partaide izateko, talde horretara hurbiltzeko. Eta orduan hemen daukagun problema da, euskara, euskaldunok, euskaraz egiten dugunok, sarri askotan euskarala ikusgai, ez gaudela. Ematen dula ez dugula existitzen. Hiri handietan batez ere, gure presentzia izkutatuta dago. Komunikabidetan eta gutxi agertzen gara. Bada, eta netzako hortan aleginak ikusten dira kultura sailaren aldetik, eta garrantzia handia daukaen eustez, euskalduntasun aktiboaren sustapena seriotan egitea. Bestelan, ikertzen badugu eta ikertzen ari da azken honetan, irakasle askok esaten duzue, gurasoak ez dutela badiru diela, gurasoek ez daukatela lehen zeukaten euskararen ganako gogoa edo jarrera positiboa, edo, bueno, ingelesa interesatzen zaila gehiago. Ingelesarekin guk gure hizkuntza txikiak borrukatzeko posibilitatea gutxi ditu, oso gutxi. Baina gurea indartu beharko genuke, eta gurea indartzeko, gure indartzea da ezinbestekoa jendeak euskara ikasten jarraitu nahi izan dezala. Eta gurasoak animatu daitezen euskaraz, ez daitezen hasi esaten, baina euskaraz egingo, ingelesez gehiago egingo balute hobeto ikasiko lukete. Hemen atzean dagoen atxikimendu kulturalaren problema. Eta oso problema handia da, gure gutasuna, gu nor garen gizarte hau nola definitzen den linguistikoki dago honen atzean. Eta bueltatzen banaiz eskolen elebitasuna, aniztasun hortara, naiz izango honi gai izateko ingeles ez da nik ikasi behar, nola ez, ikasi behar da. Problema da, guk dauzkagun, eginik euskararen alde, eginik emanda dauzkagun pausuak, horiek ziurtatu behar ditugula, eta horiek areagotu behar ditugula, eta horiek sendotu behar ditugula. Bai ez bakarrik eskolan, gizartean ere bai. Eta, orduan, eskolaren gain izaten da beti erantzukizuna. Beti izaten dute, hau eskolan, dana konponduko da eskolan. Eskolan ez da dana konpontza. Gizarteak badu zer ikusirik, eta gu gizartearen zutabe garrantzitsua gara, baina eskara eraikuntza guztia eskaragu eusten duena. Beraz, ez dakit erantzun dudan, zelan ikusten dudan egoera, gazigeza. Problema, bueno, dema handia daukagu honekin. Eta dema handia daukagu adibidez, ez dakit nondik etorritako jendeak, bere seme-alabak, eurak, gazteleraz gaizki egiten dutenak, gaztelera bizitzeko behar dutenak, euskaraz irakatsi eskoletan eta gaztelera gutxi, olakoak egiten baditugu, gerora gure kontra bueltatuko den egoera da. Orduan, iruditzen zait, eta hau apuntatu besterik ez dut egiten, iruditzen zait, sensibilidadea handia garatu behar dugula, egoera berri honetan dauzkagun jende diferenteen aurrean, beraien, gurea direlako, eskubideak ondo gordetzen, eta beraien interesak ondo babesten. Gureekin bat egin daitezen. Eta hori zaila da. Eta honek badauka zer ikusirik kultur aniztasunarekin, bestea ulertzearekin, hurbiltze mekanismoekin, baina etorkizuna mentxe dago, eta orduan honi eman behar diogu guk erantzuna. Eta elebitasunarekin baino, anitz, baina aniztasun ikaragarria daukagun hori ere ulertzen eta interpretatzen eta aurre egiten egin behar diegula uste denik. Hau predikatzea da. Eta soluziorik ez ematea, ez dakit. Denon arteko kontua da, hau da, egin behar den zerbait. Hizkuntzen ikaskuntza prozesuetan alderdi afektibo emozionalen garrantzia asko aipatzen da. Zein da zure iritzi? Bai, bueno, hori bigarren hizkuntzen ikaskuntzan oso ikasia dago, oso funtsezkoa da. Pertsonak lehen zan dut, norekin zuk zertarako egiten duzu hizkuntza bat ikasteko alegina. Helburun bat izan behar duzu. Eta normalean helburu hori izateaz gain, baduzu mugadan edo jomugan dagoen gizataldea. Eta orduan, gizatalde hori erakargarri egin behar zaizu. Orduan, gizataldea hori gure eskoletan dago. Hasteko, gizataldea horren representanterik edo ordezkorik garrantzitsuena lehenengoa eta maitakorrena normalean izaten da irakaslea. Eta hortan daukagu abantaila, hizkuntza alde emozionaletik irabazteko. Gogoratzen dut, 1983an, oso zaharra gara, eskoletan hasi, euskara zabaldu, eskola publikoan, eskola zabaldu zenean guk, Rogelio Albaru eskolan egin genuen nik asko maite dudan ikerketatxo bat, eta galdetzen genuen, nola da posible, bakizue nola bananduta zeuden erderaz eta euskeraz denbora, irakasle batekin erderaz eta beste batekin euskeraz, baina irakasle horiek eskola hortakoak erabakizuten hori etzala praktikoa eta umeekin irakasle bat egon behar zula. Gaur 8 eta izate dituzte, baina bat ze afektiboki atxekimendua eta bat oso importantea baitzen, oso profesional onak ziren. Eta guk grabatu genituen beren klaseak, antxegon ginen ikerkuntza egiten, eta konturatu ginen, umiek erderaz egiten ziotenean ere irakasleak, irakasle erdaldunak izatez, euskaldunduak, ume erdaldunei, umeek ez zutela erderaz erantzuten. Euskera saietzen ziren, 4 eta 5 urteko umiak euskera saietzen ziren erantzuten. Eta harrigarria iruditzen zitzaigun eta hipotesi bakarra zen, bazekitela umiak, euskeraz eginda, betetzen zutela irakaslearen gogoa. Horrekin maitatuago edo irakasleen aldetik estimatuago zirela, bestelan ezin zitekeen esplikatu. Nik uste alde afektiboa klabea zela. Eta horrezaz gain, edo horren azpian, irakasleoik zeramaten metodologia. Orduan, hori bat, eta ez dute asko, faktorea oso importantea da, helduetan ere bai. Eta nahi izatea gogotsu sentitzea hizkuntzarako, hizkuntza erakargarri egitea edo talde hori egitea, hori da irabazi behar duguna. Eta afektiboki sendotu kontua. Nahiz eta gero eskatu egin behar dugun. Hizkuntza proiektuaren edukien artean, eremu didaktiko metodologikoa jorratu behar dugu hizkuntza proiektua egiterakoan. Hizkuntzak zela irakasten ditugun aztertu behar dugu eta erabakiak adostu. Gidak esaten du, proiektu honen azken xedea da hizkuntzen erabilera eta ikasleen hizkuntza komunikaziorako kompetentzia hobetzea. Zer da hizkuntza komunikaziorako kompetentzia? Oso polita. Hizkuntza komunikaziorako kompetentzia da definizioak eta bilatu ditzakegu, baina bat da, diskursoak, berbaldiak eraikitzen almena izatea. Ez hitz solteak, ez esaldi solteak, baizik eta jakitea, sozialki relazionatzeko behar den diskursoa eraikitzen. Eta horrek dakar, pentsamendua inorena ulertzeko gai izatea, besteak esandakoa interpretatzeko gai izatea, eta baita ere, noberenak, noberen pentsamendua komunikatzeko gai izatea. Izan ere, hau, baina konturatzen mazaite beste dago beste bati ulertu, beste bati jakinarazi, azaldu, Izan ere, gaitasun kompetentzia edozer ikasteko beharrezkoa da, azpian dagoen ulertzea, beste batzuk egindakoa, guk ulertzea, hori gabe ez dago ikasketarik, ez dago bizitzerik, ez dago bizitza egiterik, hori ukatuta daukatenek, benetan gaizki daukate. Eta problema da, non sortzen den kontua, nola lortzen da hori, nola sortzen da gaitasun hori, nola eraikitzen da. Ba, sortzen da hasiera-hasieratik elkarrizketatik. Etxeetan, gurasoekin izaten diren elkarrizketatik. Eskolan, gure kasuan, irakaslearekin eta parekoekin izaten diren elkarrizketetatik. Parekoekin baino, parekoek ez dute asko jakin izaten umetan. Horregatik elkarrizketak txikitan, batez ere, irakaslearekin, banan-banan, binaka, talde txikian izan behar dute. Geroago, elkarrizketa, komunikatzeko gaitasuna izatea bigarren hizkuntzak, lehen hizkuntza bezala, azpi-azpian elkarrizketa dauka oinarri. Behin elkarrizketa menderatzen duzula, hizkuntzaren oinarrizko tresnak badituzu eta gaizara orduan gero eta bakarrizketara astiroago joateko adibidez. Hasiera baten lagunduko dizute ipuina kontatzen, eta non egon zara eta zer ipuina kontatzen edo gertakizuna kontatzen. Eta non egon zara eta norekin eta zer ikusi duzu eta zer pasatu da eta gero zer olako galderak egiten izkiote nagusiek umiari, pautatu egiten dute, nondik nora eta zertaz hitz egiten den, zein ordenetan hitz egiten den, nola esaten diren gauza horiek, zertaz esten hitz egiten, hori da ikasten den elkarrizketaren zean. Hortik dator gero, norberak bakar-bakarrik, horiek guztiak gogoratuta, barneratuta, ama barruan daukazula, edo solaskidea barruan daukazula, eraikitzen duzula zuk zerorrek bakarrik esateko guztia. Eta ikasi duzu narrazioa egiten, eta narrazioa da danaren oinarria. Eta narrazioa ikasten da ipuinetan, baita ere eguneroko gauzetan, gertakizuna kontatzen, eta ipuin itxiak daukatena da, ipuin edo kontakizun literaturak dakartzan kontakizunetan, hor narrazioak egituratuta daude, eta erresak dira gainera gogoratzeko. Eta gogoratzeko eta hor, literaturaren papera eta hizkuntzaren ikuspuntutik egituratze bat dago, antolatze bat, denbora mendera lotzeko mekanismoak ikastea, denbora eta espazioa adierazteko kausak eta ondorioak adierazteko lehenbiziko arrastoak hortxe daude. Eta hori da egiten duguna eskoletan. Eta gero zela neurtu hori? Neurtu. Neurtzea, gaitasun komunikatiboak ailegatzen da, materia guztia, gaitasun komunikatiboak izaten da, segun zein esparrutan, dano daukagu gaitasuna, komunikatzeko gaitasuna, batez ere, gauza batzuetan, gai batzuetan, batez ere, bai? Zenbat eta adin handiago daukasun, esparru gehiagotan zara gai gehiago hitz egiteko gai zara, hiztegia zabalagoa daukazunik orain lehenago kontatutu dana da, nolabait, oinarrizko hiztegia, oinarrizko mekanismo linguistikoak eta oinarrizko diskurso eraikuntza, oinarrizko egitura. Baina aurreragoa zela, gauza komplikatu egiten da. Izan ere, danetan, txikiago edo nagusiago izan, neurtu behar izaten dugu, neurtu beharko genuke eskola, baina ez da erresa neurtzea. Hizkuntzan gertatzen dena da, dena doala aldi berean. Esan ditudan faktore guztiak aldi berean daude, linguistikoak eta diskurtsiboak. Linguistikoetan sartuko genuke leksikoa, sintaksia, morfologia, horiek, baina guk hori dana, hizkuntza ez da mekanismo hutsa, da martxan dabilen zerbait, eta martxa hori da diskursoa. Ibilkera da diskursoa, zertarako nori esaten ari zarena. Eta hor sartzen dira faktore kognitiboak. faktore kognitiboak koherentziari adibidez referentzia egiten diotenak. Ondo pentsatzearekin lotutako faktoreak dira. Orduan, diskursoa eraikitzen jakitea, eta hori da neurtu beharko genuken zerbait, ia dakigun lotuta dago gauza koherenteki lotuta eta behar den ordenean eta loturekin egiten den. Bada baita ere, aztertzekoa da, sozialki portaera nolakoa dan, eta hori egokitasuna deitzen zaio diskursoan. Ia esaten dan gaiari, egoerari, solaskideari dagokion. Hori eskolan oso konplexua da, gu normalean egokitasuna eta generoaren menderakuntza errezagoa da. Txikitatik zenbait genero lantzen ditugu, irakurketa asko ditugu ipuinez, eta baita ere adibidez fitxa txikiak, azalpen txikiak, hiztegi enziklopedikoak eta erabiltzen ditugu, eta horien sarreratsuak, zer den definitu, zer den lehoia, deskripzioak, olakoak egite ditugu, eta horiek neurtu daitezke. Eta neurtu daiteke errezago, beti idatzian ahoskoan baino. Idatzian ere faktore guztiak aldi berean daude, baina ahoskoan jokabidea beste bat izaten da. Ahoskoan bapatekotasuna da giltza. Ahosko ona izateko oinarrizkoa da, ez izatea, hola ibilizkero horrek markatzen du maila. Orduan, jariotasuna neurtzekoa da, ahoskoan jariotasuna oinarrizkoa da. Baina jariotasunak badauka zer ikusirik automatismoekin. Zenbat gauza automatizatu diren, zenbat esapide automatizatu diren. Ondo hitz egiten jakiteak eta hori neurtzen ere egin beharko litzateke ahoskoan, da adibidez berresaten dakin hitz egiten ari danak berformulatzen dakien, esan duenari ondo ez iritzi, eta orduan beste modu bat bilatu duen gauzak argitzeko. Hau da, nola baiteko kontrolik daukan bere hitzen gainean. Hori ere ahoskoa da eta oso garrantzitsua da, eta hori ebaluatzean begiratu beharko genuke. Ze, egokitasun, formalidade maila eta horiek bigarren hezkuntzara arte ez dira neurtuko. 12 urtera arte, horien aurrean sensibilizatu behar ditugu gumeak, baina horiek ez ditugu neurtzen. Behar bada, genero batzuk irakastean, hor agertzen diren formulazioak eta ikasiko dituzte, eta behar bada, irakatsitakoak neurtuko ditugu, ikasiak izan diren, baina ez besterik. Baina bigarren hizkuntzan, formalidade maila oso garrantzitsua da, eta honek, hiztegiaren erabilerarekin, tratamenduekin eta badu zerikusia. Eta baina batez be, netzako ebaluatzean errezago dauka. Ahoskoak eskatzen du grabazioak. Eta oso komenigarria da nire ustez, kurso hasierako adibidez kontakizun bat, jasotzea ume bakoitzarenan, ez da kontakizun txikia izan, eta kontakizun bera kurso bukaeran. Oso gauza simplea izan daiteke, eta konparatzeko, eta umeak berak ere ikusteko zenbat urtean zehar zenbat ikasi duen, ia hobeto dakien kontatzen. Eta hori izan daiteke klase osoak ikasgela bere gai bat, testu bera danontzako, edo bakoitzak berea, baina beto testu bera errepikatua bukaeran, eta horrela nik uste hobeto ikusten duela noberak, emandako pausoak, eta irakasleok ere bai. Zesarri askotan daukagun inpertsioa da, beti gabezietan gabiltzala. Eta ez, gure umiek ikasi egiten dute, euskaraz egiten, ikasi egiten dute. Baina eurek ere jakin behar dute, ari direla ikasten eta aurreratu egiten dutela. Eta guretzako ere bai, gure morala pixka bat altzatzeko. Ze batzutan ematen dugu, jasuz, dana txarto. Bueno, hori xe, eta gitu. Asko liatu nahi zen, baina... Zeintzuk dira komunikazio gaitasuna bideratzeko jarduerak? Aldera potoluak, Hau da. Bueno. A ber. Trebetasuna, komunikazio trebetasuna garatzeko jarduerak, trebetasuna da mintzatzen eta ulertzen bestea interpretatzen jakitea, elkarrizketa mantentzea. Elkarrizketa da oinarrizkoa eta elkarrizketari elkarrizketa baditu bi gauza, elkarrizketari garrantza eman behar diogu, ez bakarrik komunikazio trebetasuna garatzen duelako. Baizik eta, elkarrizketa dalako lekua eta momentua pentsamendua garatzeko. Beste, baldin eta proposatzen diren, hitz egiteko gaiak interesgarria diren. Eta suposatzen da, eskolan lantzen ditugun gaiak interesekoak direla, edo bihurtu behar ditugula. Nik uste dut, bada jokabide bat, gaur egun irakaskuntzan munduko edozein testutan unibertsitatetako hezkuntzari buruz hitz egiten danaz, badago proposamen bat, lehengo batekin nolabait kontra dagoena. Lehengo proposamena eskolaren, eskola tradizionalaren, tradizioak ez du ezer esan nahi, tradizioan gauza on batzuk ere badaude eta erabiltzeko, erabilgarriak dira eta gorde behar ditugunak. Baina tradizioak duen eskolaren eredu nagusia, hau da, batek daki, irakasleak, bestek ez dakite, eta dakienak azaldu egiten die, nire egiten nahi nahi zela dantza, ez da? Bueno, hala, ez da kasu parkatu, zuek dakizuela, pentsatzen dut oso ondo, baina ezin dugu elkarri izketa izan, hola, banan taldian. Baina, eskoletan, ez tradizioan, pentsatu izan da, zentzu bateko, hau da, zentzu bateko komunikazioa izan behar zuela, zekiena, etzekienei, eman behar ziela. Hori, zan, lapikoak betetzea. Besteen buruen lapikoak bete, jakituriaz. Neronek daukatan jakituria. Modu batez edo bestez. Ni izan edo nik erakusten dudan liburua izan. Jasotzea salakontua. Gaur egun eta daukagun mundu aldakorrarekin gero eta gehiago, baina orain arte munduak jende inteligenterik eta jende interesaturik eta sortzailerik izan badu, izan da, pentsatzen ausartu dan jendea. Pentsatzen, erantzuten, bainak ateratzen, loturak egiten, ausartu dan jendea. Eta bizigaren sasoian bizitzeko, hori egingo ez duena, bakarrik errepikatzen jakingo dunak, porrota dauka ziurtatuta. Porrota da bizitzeko diot. Porrota da, oso kontzeptu amerikanoa izan daitekez. Ni ari nahi zeten, bizitzari aurre egiteko problemak izango ditu espadaki asmatzen, bilatzen, buelta ematen, loturak bilatzen. Hori da eskolak egin behar duena edozein gaiaren aurrean. Eta edozein gaiaren aurrean hori egiteak esan nahi du sustatu behar dela nola egiten den zerbait asmatu. Nola dabilen zerbait ikusi, zergatik gertatzen zerbait bilatu. Norbaitek egindakoa berreginia asmatzen dakidan nola izan den egina. Hau da, eraikuntza, praktika eta eztabaidan, bestearekin eztabaidan egiten diren lanak egin. Lanean egiten da elkarrizketa. Elkarrizketak ez dira gu ditugunak, badira elkarrizketa sozialak zen moduz, baina horiek dire guzti konatiboak, harremana mantentzeko bakarrik, horiek dire ascensorean izaten ditugunak. Zen moduz, egualdiona bai, hau da, ezagutzen zaitut, ezagutzen hau zu, ondo konpontzen gara, ez da problemarik, edertu agur. Hori da egiten duena. Horietatik aparte, elkarrizketak izaten ditugu, benetako edukiak, bueno, ez bakarrik horiek, olakoak ez dira bakarrik egon gailutan esaten. Bizitzan, olako Bada, praktika sozial, beharrezkoa, olakoa. Baina, benetan, bizitza soluzionatzeko diren gauzak, zerbait ekintzen inguruan doaz, benetan, zeozertarako denaren inguruan. Eta hori da eskolak egin behar duena. Eta eskolak egin behar du, gainera, buruaren eraikuntza hori bilatuz. Eta buruaren eraikuntza hori da pentsamenduaren zorrostasuna bilatuz. Nolabait, txiki-txikitatik, zientziak egiten duenaren jokabidea burutan sartzen. Adibidez, galdetuz, arrautza nola bihurtzen da txito? Bakizue, zer izango da? Eta nola egiten da ogia? Eta perretxikoak, az daitezke lorontzi baten? Edo, zergatik ateratzen zaigu odola zauria egiten badugu? Edo, nola neurtu daiteke denbora erlojurik gabe? Edo, Gasteizen arrainek jaten zituzten noen dela 50 urte? Galdera horiek bilatzera eramango dute. Eta bilatze horretan oso importantea da irakasleak ez jokatzea, nahiz eta bera den kurrikuluna kontrolatzen duena eta galdera horien erantzunak badituena, oso importantea da irakasleak ez jokatzea lehen jakitxun bezala da. Berak aldez aurretik dakiena baizik eta berak parte hartu bilatze horretan. Umek bilatu dezaten urtenbideak, iritziak, eztabaidak, hipotesiak egin ditzaten, irakasleak kudeatu behar ditu horiek. Kudeatu, orduan irakaslea izango da gehienez, batez ere, elkarrizketaren kudeatzailea eta pentsamenduaren sustatzailea. Joku bi horiek batera doaz. Eta joku bi horietan hizkuntza da tresna. Pentsamendurako tresna hizkuntza da. Eta orduan oso ondo arduratu beharko da hizkuntza lan zen horretarako. Begira zezue, olako jokabide hartuta, eta da, buelta ematea kontuari. Predikatzaile izan beharrean, eronek dakit eta zango biz nola jokatu behar duzu kristauko itxaua, hola egin beharrean, buelta eman, eta hasi, pentsa ezagun eta zeran etera, eta zagatik, eta hola balitz, eta hola, aproba egingo dugu. Izan ere, honi deitzen zaio, zientziaren sekuentzia, eta honako hau da. Hasiera baten aurrezan. Gaiaz edo problemaz iritziak eta usteak eman, bakoitzak berea pentsatzen dauena, dituen iritziak eta eztabaidatzen da hori. Hipoteziak ateratzen dira, aberegia dan honek dioena edo arek dioena, ez dakigu begiratuko dugu. Jakingurak eta dudak eraikitzen dira, idatzi egiten dira. Esperimentatu egiten da, hau da, plan bat egiten da, begiratzeko, errealitatera joateko, eta errealitatera jota ikusten da, maneiatu, aldatu, sortu, hor mila gauza gertatzen dira. Ari naiz, benetako proiektuetan egin beharko litzatekena eta egiten dana. Eta bestea da, hori dana, gertatzen dana, ohartzea. Ohartzea eta da, horrek dakar aztertzea, sailkatzea, analizatzea, konparatzea, lana da hori, eta lan intelektuala da. Lan intelektuala eta lan komunikatiboa da, ze hori egingo da taldetan, talde txikietan, talde bakoitzak bere oharpena jasoko ditu, bere eztabaidak. Eta azkenean, interpretazio batera ailegatuko da. Eta interpretazio hori izango dire ondorioak, gertatutakoaren emaitzak, eta ondorio horiek eztabaidatu egingo dira, ondorioak ez dira horren argiak izaten sekulan. Eta orduan, konparatuko dira izandako hipoteziekin, ia pentsatzen genuena zen, zeinek zeukan arrazio gehiago, zerk zergatik ez duen funtzionatu zergatik bai, hori guztia, haos eta idatzi egingo da, ze azken pausua da, idaztea. Idaztea, gertatutako guztiaz txostena egitea. Zientifikoek holaxe egiten dute. Eta hau, diot, hau da, edozein mailetan, edozein lehen hezkuntzan, edozein mailetan egin daiteke, eta bigarren hezkuntzan espezialidadeka. Eta literaturan ere bai, modu batez edo bestez. Eta ez da, bueno, eta ez da horrela beti izan behar, baina hau balitzardatza, izango genuke, alde afektimo emozionala, izugarri implikaturik, eta oso, umeak oso interesatzen dira olakoetan. Praktikoa, bizirik, alboan, ondoan, bere begiekin, bere eskuekin egindakoa, egiten ikasten da, eta gozatzen da. Eta hizkuntza lantzeko hor momenturik onenak hortxe daude. Bai hasierako aurresanetan iritziak eta hipotesiak eta egiteko, baita ere kontakizunak prozesuan zehar gertatutakoaz mintzatzeko eta bukaeran analizatzeko eta laburpena egiteko. Laburpenean da noberen buruari, zer pentsatzen nuen nik lehen eta zer pentsatzen dut orain. Hau da, meta ezagutza hortxe dago. Zer pasatu dan nere buruan, ez bakarrik zer pasatu dan egin dugun esperientzia horretan, baizik eta nik nola aldatu naiz. Lehen zer uste nuen nik. Hau da, inbitatzen ditugu miak bere burua bizitatzen. Eta horrekin lortzen da, irakaskuntzan lortu behar den beste zerbait, eta da metakognizioa. Bueno, ez dakit... Telefonoa daukat. Bueno, honetan irakasaren papera esan dizu, eta irakasaren papera funtsezkoa da, eta berak egin beharko du funtsezkoa da, diot, alako bigarren mailako ez jakitun bezala jokatzea, edo diskurso kudeatzailea egitea. Ez jakitun ez, jakin badakiela, umeek badakite, baino gauza batzuetan ez daki. Eta ez jakitea oso gauza sanoa da, problema dana da, jakin gura ez izatea. Ez jakin danok ez dakigu, baina problema da jakin gura dugula, hori zita importantena. Eta irakasleak paper hori, niri berari jakituria interesatzen zaion papera irakaslearena. Orduan, honetarako dio, zera honetan, bideo honetan guztian ikuste dut oso importantea dela, hau dira ariketa jarduera, komunikazio garatzeko jarduerak, komunikazio garatzeko eta komunikazioa dakarren pentsamendua garatzeko jarduerak, dana lotura, berean doa. Bekau, ez bakarrik, hor irakarleak hiztegia prestatuko dau, oso arduratuko da asko hiztegia prestatzen, genero bakoitzak edo gai bakoitzak hiztegi propioa izango du eta prestatu beharko du, errastu beharko du, hiztegiari garrantzia handia eman behar zaio, oso handia. Elkarren arteko ezagutza, o elkarren arteko ulerkuntza, neurri handi batean, pivote horietan oinarritzen dalako. Hizkuntza gaiak hitzak ezagututa, hobeto ulertzen da, eta hitzetan asmatzen ez badugu eta alako gauza lainotxuan mugitzen bagara zehatzen zehatuta, zehatu gabe, bueno, ba, oster hori eizu, olako hori pentsamenduaren kontrako jokabidea da. Bueno, diot, etxetik ibiltzeko modoko zer, bale, eskolan ez. Zehaztasuna bilatzea oso gauza importantea da. Orduan hemen ikasiko dituzte, genero, segun zein dan gaia eta zein dan egitekoa, hor agertuko dira generoak. Generoak zer dira? Gizarteak zerekin bakoitzerako asmatu dituen artefakto linguistiko diskursiboak, eskema badaukatenak, helburu badaukatenak, modu batez egiten direnak pixka bat gora bera. Eta pixka bat gora bera hortan jokatzen dugu danok. Ikerkuntza fitxa, da ikerkutza fitxa bat, eta hor oinarrizko datu batzuk ukiko ditu, eta gero batian denbora neurtuko da, eta bestean forma neurtuko da, batean argazkiak erabiliko dira, eta bestean marrazkiak, batean adierazpen zehatzak ez dakiz zer kontutan eukita, eta bestetan, baina olakoak, hau da, egoera horretan ikerkuntza demagun landareak aztertzen egiten dugun ikerkuntzatxo hortan, hor ikasiko ditugu biologiak erabiltzen dituen antzerako fitxak, eta hori bada jakiteko hori ez dela eskutitza eta ez dela deskribapen psikologikoa literaturan topa dezakezuna. Bueno, hori zera. Takite ez gehiagi liatu nahi zen zure... Bueno... Bai. Eta formari erreparatzeko jarduerek zer ikusia dute orain esan duzun guztiarekin? Bueno... Ba... Karo... Orain arte esan dudanak balio du lehen hizkuntzan, bigarren hizkuntzan, zortzigarren hizkuntzan ere. Esan dut, hau da, pertsonak bere gaitasun diskursiboa garatzeko ahalmena. Klaro, baina ez ezaguna ahaztu hor hizkuntza dagoela, hor oial hori hizkuntzaren ariaz egiten dela. Eta aririk ez egon da, ez dago oialik hizkuntza da. Hizkuntza da, pentsatzeko, negoziatzeko, horre egiten den guzti, komunikatzeko, egiten diren gauza guztietarako hizkuntza da azpian dagoen elementua. Eta hizkuntzak eskatzen du, hizkuntzaren erabilera zehatza, zorrotza eta argia behar da. Klaro, bigarren hizkuntzan, bigarren hizkuntzaz ari diren umeak, ikasleak laguntza behar dute, bueno, bigarren hezkuntzaren bukaera arte. Norbaitek esaten du bigarren hezkuntzako teorien, bueno, ikerkuntza lanek esaten dutena oso maiz topatzen da, esaldi bera, grazia egiten deneri. Bigarren hizkuntza, lehen hizkuntzaren mailara llegatzeko, bigarren hizkuntzako ikasle batek, lehen hizkuntzako mailara llegatzeko behar duena dire 5 pasei urte. Inoiz izaten du norbaitek 7. Gurean, badakigu askoz gehiago behar dela. Badakigu. Hori dara esaten digute 7 urte behar dela bigarren hizkuntzan, inguru zeharo bigarren hizkuntza horren inguruan biziten pertsona, zeharo elebakarduna den inguruan bizidana. Hau da, estatu batuetan edo ez dakit nongo, estatu batuetako ikasle bat gazteleraz dakiena etxetik eta aradoa eta 6 urte behar du, inguru guztiak ingelesez egiten du. Gurean zailagoa da, askoz ere zailagoa. Askozaz ere zailagoa. Beraz, guk formari eman behar dion, eman behar zaion garrantzia eta eman behar zaion laguntza eta jarraipena egin behar dugu bukaerar arte. Eta hasieratik. Bigarren hizkuntzaz bereziki behar da hizkuntzan jarri fokoa. Lehenbiztiko kontua da, nik esango nuke, Antiojoak hizkuntzarako. Gu hemen zaudeten askok, badar matzasorenik bezala, elebitasunaren kontu honetan, urte pilo bat. Eta nobera oitu egiten da. Oitu egiten da hizkuntza gaizki entzuten, ematen du, bueno, alaxe da kontu bat, zer ingotzagoa. Eskara ibiliko denbora guztian atzetik. Bai, ibili behar dugu atzetik. Problema da zer den atzetik ibiltzea. Gure praktikak sarri askotan izaten da bigarren hizkuntzakin ibiliko espagina bezala. Hau da, lan guztia egiten dugu eta kontatu ditutan bezalako lanak eginda ere bai, eta jaramon egiten diogu edukinari, esan nahiari. Baina ez, esan nahia bideratuta dagoen moduari. Esan nahia bideratuta dagoen moduari da, analfabetoek ez diakonturatzen hor letrak zer daramaten, letrak soinuak dauzkatela. edo irudikatzen dituztela. Pentsatzen dute bakarrik hor dagoena ideiak direla. Eta ume txikiek ere eskolan aurrezkuntzako jende asko gongo da hemen, eta lehen ziklokoak, pentsatzen dute normalean idatzita dagoena dela gauza, gauzaren ideia. Hau da, marrazki bat, argazki baten ikusten badira etxe batzuk, azpian etxea jarriko dula. Ze, hizkuntza, idatzia, nolabait hor dagoena esateko da. Baina ez da konturatuko, eta ez da konturatzen, hizkuntzak beste bide, hizkuntza berak badituela beste mekanismo batzuk. Ba guk ere, gauza bera egiten dugu gure ikaslekin. Jokatzen dugu bakarrik edukinekin. Lehengo unean gertatu zitzaidan eskola baten, eskola talde batekin. Irakurketaren inguruan, irakurketaren analizi batzuk eginda, eta irakurketa praktika batzuk eta jarri nizkien, eta irakasleak batek esan zean, joño, eta orain arte ni honekin naskonturatu orain arte sekulan. Beti edukina, zer dioen, zer ez dioen. Eta non dio hori, eta nola dio hori, eta ideia hori nola dago idatzita. Nola ze hitz da lehengo partea bigarren partearekin lotzen duna. Zein hitzez adierazten du idazleak ideia hori aurrekoaren kontrakoa dala. Zein, hau da, ideietatik joan gaitezan moduetara, hitzetara, bilatzera nola esaten den. Hori idatzian, irakurketetan. Eta hori normalean ez dugu egiten. Bakarrik ideiekin gelditzen gara eta ez formekin. Bueno, nik azken notan kanpaina bat daukata. Bat, kontzientzia metalinguistikoa da, hizkuntzen, hizkuntzaren kontzientzia, hizkuntzaren formen kontzientzia. Hor daudela, eta forma bakoitzak modu batez edo bestez adierazten dituela gauzak. Eta nabardurak, fineziak, lehen gertatu zen ala orain, zelan dakit ba? Zelan dakizu lehen gertatu zala? Zen esaten duelako, bai? Bueno, diot, olakoetatik hasita eta hau modu sistematikoz. Hori bat, antiojoak ematea hizkuntzari. Eta hau lehen hizkuntzan ere egiten da. Bigarren hizkuntzan hau da askoz ere garrantzitsuago. Eta bigarren hizkuntzan behar da laguntza sistematikoa. Behar da laguntza sistematikoa adibidez jakinda eta oso ez du, ohar hartuta ikasle dituzten formulazio problemak. Adibidez, eta nagusitako bat, esaldiaren ordena, esaldi kanonikoa, gure daukagu, subjektu, objektu, aditza. S-O-V. Subjektu, objektu, aditza. Erderaz da, subjektu, aditza, objektu. Bueno, ume batek esan dezake, ni naiz Marta, nik daukat zagarrak, eta estilo hortako, ari naiz gogoratzen, duela gutxi, umeen testo batzuk ikusita, eta gero nola egin zuten lan irakasleek horren gainean. 7 urteko umeak esaten zuten, hori. Eta hori seinale txarra da, ez dakiz eskola ibilbide izan duen ume horrek, baina horiek dire oso hasierako gauzak eta oso ondo eta oso hasieratik argi gelditu behar direnak eta sistematizatu behar ditugunak. Nola egin hori, orain ez du kontatuko, baina badauka zer ikusirik memoriarekin eta baita ere sistematiko, jarraipen sistematiko eta ariketekin, eta amaitzeko ariketekin eta konzeptuak adieraztearekin. Adin batetik aurrera, nik uste da, 10 urtetatik aurrera oso posible dela. 10 urtera arte umieri antiojoak eman. Eta nola dio, eta nola esaten du, hemen, eta zeinete da, segatik batetan Mikelek eta bestian, Mikelek egin eta bestian Mikel dago. Eba, Mikel bera da. Erderaz, nola esaten dugu? Bueno, egin daizteke, konzeptualizazioa, hau da, azalpenak egin, problemetatik abiatuta, umeen problemak eurei erakutsiz, hau, hola esaten dugu, hola esaten da, hola, ez da bai da, hori, hau nola jarri, nola jarriko dut, hau irakasleak idazten duelarik, hau nola jarriko, hola, ala, hola, nola da, nola uste duzu, Hada, hizkuntza ez da bai da gai, hizkuntza gai. Txitoen jaiokeraz edo landarearen askundeaz, egin ditugun galdera antzerakoak egin izakegu hizkuntzaz. Eta hau zergatik da problematizatu. Hau da, guk erabiltzen dugun zer hori nola dabil puzlea. Hori izan behar du lan bat, lan garrantzitsua. Horretarako sensibilidadea pizten badugu, gai izango dira umeak barneratzeko, bere autokontrola izateko gauzak esatean. Ondo. Eta ari naiz, hau honetaz gu aspaldi gabiltza, eta hemen institututako batzuk badabiltza, ikerkuntza txoren bat ere egin dugu instituturen baten, ikusteko, ikasleen, gauza batzuk ikusten dira terrorifikoak. Ez dut, azarratu nindun izugarri baten, nire lagun baten umeak neskatuak, 16 urterekin edo, esango zitun, bai, uste dut, ekarri zidan laguntzeko mesedez ariketa bat, eta ariketa zen lizkioketen eta ezin dezaketezan zein aditz, ez mordoa ziren, irakasle horrek lan egina zeukan, alako mordo bat hilaran, eta orduan hilaran jarrita baina hilara luzia, eta lana eta azterketa ere horta zen, neskatu honek bide batez, ez dauka bat ere segurtasun ikuskeraz egiten, nekau lertzen dut, nola eukiko du bada. Aditzoietako bakoitzean, esan behar zuen, nor, nori, nun, nondik gara zen, bai? Objektu, subjektu, hori da, ni latinarekin egiten genduena, baino txarrago. Latina aztertzen genueneko sasoiko, jokabida, baino txarrago. Orduan, azarratu naz pizkat horrekin, baina konzeptualizatzea oso importantea da, ulertzea, mekanismoa ulertzea, baina mekanismoa ulertzeko bilatu eta irudikatu azkenean. Eta, esatera ninduana, zan, orain ikusi dudala, Lantolf da, orain bigarren hizkuntzen alde soziolinguistikotik garrantzia handia ematen diona bigarren hizkuntzaren ikaskuntzari, eta berak errebindikatzen du bigarren hizkuntzarako. Guk, nuke hau horrela egingo, ze guk egiten dugu gehiago, normalean problemetatik abiatzea eta planteatu dizkizuedan hipotetizatze bideoiek. Baina askotan ez da hola, askotan ezin daiteke hola, askotan azaldu egin behar da behira. Hau, hola, hola, hola eta hola da. Hau da, betiko azalpen argi bat. Eta berak esaten du, proposatzen ditu pauso batzuk Galperin Errusiarrak Bigotskiren kuadrilako Bigotskiren hildoko oso ikerlari garrantzitsua proposatzen duena, eta da lehenengoz kontzeptuaren azalpena, eta horretarako behar bada eta albada, eta hori da guk ere defendatu izan duguna da, lehen hizkuntzarekin antzerako badago, antzerako fenomena badago, konparatu. Eta konparatze hortan, hizkuntza batena dena eta bestearena bere iztu egiten duzu. Orduan, eta bere izten ikasten dute, ez alamoduzko, ez euskainolez, ez. Hemen hizkuntza bakoitzak baditu bere zaugarriak eta bere barne jokabideak eta horiek ikasiko ditugu. Orduan, konparatu, eta honetarako gustatzen zaiz edo linguistika kognitibotik oinarrituta. Linguistika kognitibotik interesatzen bazaizu, linguistika kognitiboa oso interesgarria da, ez dauka zer ikusirik demagun generatibismorekin, gramatika sortzaile eta puñetaiekin, parkatu. Bueno, berotu zaten. Esan nahi neman, ekokitasuna zitzen. Bueno, gramatika kognitiboak oso hurbilpen intuitiboare egiten du, esanaitik abiatzen dalako. Eta orduan askozaz ere errazagoa da harrapatzeko eta hizkuntzen arteko jokabideak eta gainera erlazionatzeko bidea asko emate ditu. Bueno, orduan honek esaten du, bat hori azaldu, konparatu, eta gero aldala, kontzeptu hori marrazki batez edo eskema batez edo aurkeztu. Hori lagungarri izan dakien ikaslei ere gero, komunikazio jardueretan, baina komunikazio jarduerak egin, ez aspergarriak aldala, baina egin entrenatzeko, ikasitako lege hori. Eta gero oso importantea da, niri gustatu zait hau ere laugarrena, eta da, ikaslek elkarri azaltzea, nola jokatzen duen lege horrek hizkuntzan. Nola ikasi duen eurek jokatzen dutela. Hau da, elkarri azaltzean ikasten dana hitz egiten. Hitzetan jartzen, zuk argi duzula pentsatzen duzun hori, bakar-bakarrik duzu argi baldin, eta hitzetan esateko gai izan zaren. Verbalizazioa. Eta hori da, eta orduan grabatu egiten diot elkarri. Eta oso importantea da. Orduan, kontura zaitezte hizkuntzaren inguruan, hizkuntza objektu gisa hartuta ere gauza interesgarri asko egin daitezkela eta egin behar direla. Hauek gauza hauek guztiak orain kontatu ditudanak batez ere dire goi mailetarako. Eta azkenean honek danak ematen duena da barneratzea, legea barneratzea. Ze, bigarren hizkuntza jende asko uste du milagrosoa dela. Milagros ikasten direla, belarri sartzen dan hori. Ba ez jaun handriak, ez da hola. Hola parte bat, txiki bat. Eta beste asko gu dauzkagun baldintzetan, gure umiek egunero kalian elkarrekin euskeraz jolasten euskaldunen artean baleude, beste gauza balitzateke baina. Dauzkagun goera gehienetan ez da hola da. Ikasleak holako baldintzetan ikasi egiten ditu lege batzuk, neronek ikasi ditut, zuek ere horla ikasi dituzue, eta horiek aplikatzen saiatzen zara, eta azkenian baduzu automatismoa, horregatik ari naiz nik hemen jarraian hitz egiten, ari naiz hitz egiten dena jarraian, naiz eta nik ari naiz atera zaidan, eta atera zait, seguruenez ez naizelako jatorrizko euskaldun zarra. Oraindik izan behar dut nire kontrola bigarren hizkuntza egitean, baina jariotasuna lortu dut ez da, sekulako parrafa da nahi dezaten, beraz. Alda, eta proba asko dauzkago. Ni naiz, milakan arteko bat, baina behar da, hizkuntzaren kontzientzia izan, hizkuntza hobetu alizateko, eta ondo erabili alizateko. Ikaslekin hizkuntzen garapen prozesu hori dana antolatu beharra dago eta programatu beharra dago, helburuak lortu alizateko. Zure ustez, bigarren hizkuntzaren jabekuntza bermatzeko, zeintzu dira kontuan hartzeko funtsezko jokabide didaktiko metodologikoak? Bueno, orain, hau, izango litzatik alako, nik gomendio bezalako edo oinarrizko, bueno, a bere, zenbait gauza, nik hemen datuta dituten ba gauza, ba, bueno, netzako, zinbestekoa, elkarrizketa, egitea irakastako bide nagusia. Elkarrizketa. Elkarrizketa? Irakaslea pentsabenduaren sustatzaile eta diskurso kudeatzaile izatea. Hori da. Espezializatu behar gara, umeei mintzarazten, mintzatzen laguntzen, eurei entzuten, begiratzen, eta hau da bat. Netzako hau da ezinbestekoa. Beste bada, partaidetza osoa bilatu eta denona. Eskolako, gelako guztiak parte senti daitezen. Begirunez entzunak eta ikusiak izan daitezen. Astiro hitz egiten duenari ere, pazientzia izan, eta pazientzian entrenatu daitezen bestiak, eta entzun. Eta jasan. Zebakoitzari gauza bat jasan berri digute. Bestea da, parekoen arteko komunikazioa bultzatzea da taldekatzen moduak aldatuta. Taldekatzen moduak aldatuta. Ez beti bardin maila bera daukatenak edo antzerakoa daukatenak. Nik uste dut gehiago dakitenekin, gutxiago dakitenekin, era horretako aldaketak oso importantea direla, gehiago dakitenek ikasi egiten dutelako besteekin hitz egitean, eta gutxiago dakitenek erreferentzia izan dezaketelako. Alanda ere, hau irakasleon eskutan izaten da, eta momentuak oitzian, egunean ikusten duzu, ze norekin komeni da, baina irizpide moduran egingo nuke parekoen arteko komunikazioa bultzatu eta taldekatzen moduak aldatu. Ez beti berdina, ez beti hola. Nik uste dut, gure etsairik handiena dala azperdura. Mundu aldatzen da, baina gure klasearen betikotasuna ez. Eta hori da terrible, hori da hilkorra da hori. Lan kooperatiboa bultzatu orduan, eta horrekin lotuta, lan kooperatiboa bultzatzean, orduan kombinaketak posible dira asko. Lehengo, elkarrizketarekin lotuta, beste idea bada, ikasi beharrekoa problematizatzea. Dalarik gaia, dalarik hizkuntza. Eta ikasen ezagutzekin lotu. Zentzua eman ikasten dugunari. Gauza, mundua apasionantea da. Eta apasionantea izateko behar da, benetan, deskurimentuaren gogoa eta plazera sentitu. Orduan, hori eskolak ezin dezake hil. Eta normalean eskolak hori hil egiten du. Umea badator ikasi guran eta joaten da oso esaneko izaten. Zereginei orduan esperientziak lotu. Ikasteko eta zeregina esperientzia ez. Alik eta esperimentatuen izan dadila irakasten duguna. Baina esperimentatu ez bakarrik esperimentatu. Ostian esperimentatutakoaz hausnartu eta komunikatzeko. Hori da netzako giltza zentzua izateko gero. Orduan ikaste prozesuan komunikazioa planifikatu behar da, ikaslei tresna linguistikoak errastuz, ze beste gauza bada pentsatzen dugu berez direla gauza, gauzak ez dira berez. Planifikatu behar da laguntza tresneria eta laguntza linguistikoak. Adibidez, formari erreparatzeko eta beste idea bada formari erreparatzea, eta klaro horretarako laguntza behar, eta lan sistematikoa egiteko formaren inguruan behar da laguntza sistematikoak ere eman. Bueno, konzeptuak eta irakasteko konzeptuak modu diferentez aurkezten saiatu. Hemendik espada handik, hemendik ulertzen espada modu, gure buruari entrenatu pizka bat. Taldean, gure artean taldean lan eginaz nik uste dut idea gehiago sortzen direla. Bueno, hiztegiari izugarrizko garrantzia eman. Zeregin guztietan, materia guztietan. Eta ez bakarrik ez hiztegia bertan ez ulertzeko, baizik eta erabiltzeko ere. Nik uste dut finezia landu behar dugula gauzei bere izenez izendatzen. Eta hortan kalitatea, komunikazioaren kalitatea hortan datza ere, neurri handi batean. Hizkuntzaren menderakuntza eta lorpenen kontzientzia eta autokontrola lortu, autokontrola piztu ikasleengan. Hizkuntzaren menderakuntza eta lorpenen kontzientzia eta autokontrola. Hau da, hizkuntza ere badutela ikasi behar. Hizkuntza opakatu behar da. Hizkuntza desagertze joera horri galga sartu behar zaio. Hizkuntza ikusi behar dute. Hitz egiten ari direlarik entzun behar dute bere burua. Eta hori da egin behar duguna. Ez dut esan eta bide bat ez doa zuzendu behar direla gaizki esanikoak ikasleenak. Eta gaur ez ditu kontatuko, zelan zuzendu behar, ze hori horretarako liburutara jo lagunak, ze badauz, baina luze ez egiteko kontua. Bueno, agian, azkenengo galdera egingo dizut, denbora agatik, bai? Gero, ia aukera daukagun zuetako norbaitek alderaren bat egin nahi badu egin alizateko. Bueno, kokatzeko pizkal luze xamarra da, baina, bueno, a ber, gure hezkuntza sisteman, ikasle gehienek euskara ezten beste hizkuntza bat dute lehen hizkuntza eta egunerokotasun hizkuntza. Garai baten murgiltze programak proposatu izan ziren egoera honetarako. Asko hitz egiten dugu murgiltze programez, baina duela 30 urte, euskaraz eskolatzen ziren ikasle erdaldunak ez ziren asko, ikasleriaren 20-25%-aren inguruan. Familiek bilatu egiten zuten eskola mota hori. Eta irakasleek oso presente zuten murgiltze sistemak eskatzen duen egokitzapen pedagogikoa. Gaur egun, euskaraz eskolatzen diren ikasle erdaldunak gehiengoa dira, 70%, 75% inguruan. Familia askok ez dute motivazio berezi hori, egokitzen zaien eskolara eramaten dute semea edo alaba, eta ezin diote euskarari uko egin. Euskararekiko interesik izan ezarren, semea alabek euskara izango dute derrigorrez beraien ikaskuntza prozeso eta ibilbidean. Eta ematen du murgiltze programaren bereizgarri pedagogiko didaktikoak ahaztuta daudela, edo behintzat zentralidadea galdu dutela, erronka berrien zurrunbilo etengabe honetan. Eskolan inoiz baino ambizioa handiagoko hizkuntza helburuak ditugu, eta ikasleen hasierako eta eguneroko hizkuntza egoera inoiz baino konplexuagoa da. Zenbaiten iritziz, honek eskatzen du murgiltze programak indarberritzeko eta eguneratzeko ekimen sendoa eta luzez zabala. Ikastetxe mailan garatuko dena bai, baina eragile askoren implikazioa eskatzen duena da. Hezkuntza administrazio motorra eta sustatzaile izanik, adituen ekarpenekin, unibertsitatea eta abar, eta laguntza zerbitzuen implikazio handiarekin. Erreferentzia moduan, Kataluniako plana per la actualización de la metodología de inmersión en el actual contexto sociolingüístic aipatu izan dute. Eta orain dator galdera. Zer deritzosun? Beharrezkoa iruditzen alzaizu tankera honetako plangintza luze zabala eta zein alderdi zaindu beharko lirateke honelako plangintza batean. Bai, bueno, ikusten dana da Katalunian benetan adibili dela eta arduratuta daudela eta bitartekoa jarri dituztela daukaten egoera linguistikoa nitzari aurre egiteko. Katalana, joera, hemen bezala, ez da? Baina han, ikaragarri handia da, aniztasuna, gurean bezala, baina gurean datori badago. Ez dakinik, hezkuntza sailak ontaz ezer egin du. Ez diot, Katalunian egindako plana d'aktualizazio, de la metodologia d'inmersio, da, klaro, azkenean da, nola egin dezakegun aniztasuna kontutan eukirik eta nolako hildo hortatik gomendioak eta tresnak eskaintzen dituzte, tresnak irakaslei laguntzeko. Gauza klaseak emateko, gero azkenean irakasle hon eskuetan gelditzen da kontua. Milagrorik ez dago, ikusten duzu plan de aktualizazio oso ondo dago, eta da tresna ikusten irakasleen aldetik ondo dagoena, lagungarri sorta daitekena, eta guk ez daukaguna, nidakiran ez, behintzat ez dago. Hemen daukadan impresioa da guk uko egiten dugula realitatea edo ez diogula begiratzen eta ez dugu hitz egiten. Gure aniztasunaz ez dugu hitz egiten. Ez dugu hitz egiten ofizialki. Gaur, honentzat natorrela, kotxean, Euskadi Irratian hitz egin du gaur konferentzia izango duen irakasle mediku batek uste, eta horiek analizatu dute, oso bitxia da, guri gure burua asko gustatzen zaigu normalean, euskaldunok oso pozik gaude gure buruarekin, oso guapo konziatzen dugu, gauza kondo doaz, eta pizka bat oroar, irrati antzuten baduzu, politiko antzuten baduzu, gurea diferentea da, gurea ona da, eta obia da, bintzat. Eta gauza bera, osasun mailan. Eta orduan, gizon honek, guztuko goratzen bere abizena, parkatu sentitzen dut, gizon honek esplikatu deurik egin dutela, aspaldidanik beste herri askotan egiten den ikerketa moduko bat, jaurlaritzaren bidekin, non analizatzen den, ze eragin daukan hiriaren leku baten edo beste baten, herri honen espazio baten edo beste baten bizizateak, bizitzaren kalitatearekin. Eta zenbat gehiago hiltzen zaren edo zenbat arinago hiltzen zaren leku batzuetan, beste batzuetan baino. Bai. Ze osasun diferentzia daukan, baina bizitzarekin konturatuta, zenbat urte gutxiago bizitzeke leku pobre baten, adibidez Bilbao la Viejan, esan du berak. Bilbao la Viejan bizitanak entzun. Bilbao la Viejan edo Algortan bizizateak 8-9 urteko aldea dago. Bai? 8 urte gutxiago biziko zara, inguru horretan. Horrek zer esan nahi du? Esan nahi du hor baldintza sozial, sozioekonomiko batzut daudela, baina hori izan du Bilbao la Vieja, baina gure Araban, Bizkaian, Gipuzkoan, Hiruretan, detektatu dituzte 12 espazio, aztertu dituzte, non diferentzia dan olakoxea. Bueno, nik uste dut alako zerbait gertaitekela gure eskoletan ere bai. Egiten dugu espalego eta gero badago, muturrik mutur hori da, baina gero bada tarteko egoerak ere bai. Egoera linguistiko sozialak, honetarako behar duguk, azterketa, planak, sensibilidadea azteko, eta honetaz hitz egitea. Adibidez, ni benetan arduratzen nau Gasteiz baten, hemen antinomia batzu daude, antinomia dira nolabait on eta egia diren, baina kontraesan, desiragarri diren bi gauza, baina kontraesankorra direnak, batak bestea ukatzen duena. Eta antinomiak ez dira konpontzen espada praktikan. Ez dago idearik antinomiak konpontzeko. Egin behar duzuna da, ikusi, ze moduz, esperimentatu, analizatu. Bueno, gure antinomia da, nola euskera defendatu, nola euskera etorkinentzako euskararen eta etorkinen eskuetan utzi, nola eman eurentzako hizkuntzare bai, nola ez diskriminatu eta nola gutako batzuk izan daitezen errastu, eta nola aldi berean ezukatu daukaten gazteleraz ikasteko eskubidea, ondo ikasteko eskubidea, ondo baitakigu hemen gauden guztiok, erdeaz ondo jakitea, dala, giltza, hainbat, esparrutan, esparru gehienetan bizitzateratzeko. Eta jakin badakigu, kaso batzuetan, ume horiek ez dutela gazteleraz hitz egiten duen inorekin egiten, euren artean getoetan daudelako. Eskolak, era honetako gauzai begiratu behar die, ezin dezake egin. Euskaraz egiten dugu, kalean ikasten dut erderaz, ez parkatu, ez dut ikasten. Orduan, eskolak gauza hauek oso seriotan hartu behar ditu. Eskola bakoitzean, eta badira posibilidadeak asko, baina autoridadetatik ere etorri beharko litzeukela honetaz, ez dakit, bide bat zabaldu, pentsa dezagun, asma dezagun, eraiki dezagun zerbait, eta behar bada kontrasankorra izango da, eta problematikoa izango da, baina egin beharrekoa, nire ustez.